kokatu gendun irugarren kampamendu horretar arte irurok heldu ginen. Zoritzarrez joan razan aurkitu ondo jeiztea erabakizun, bigarren kampamenduan gelditu zen gure zai. Eta maiatzaren bostean, igandean, goizeko, bueno, barkatu, gaboko amabietan, Jose Carlos Tamayo eta biok urten ginen goruntz. Heldu ginen Jose Carlos Tamayo eta biok urten ginen gaboko amabietan, igandean, maiatzaren bostean. Heldu ginen 7500 metrotar arte gitxi gora bera. Eta bidearen zailtasun teknikoak zirela tarte gehi bueno, ba, eguraldia zelan zegoen, ez? Aixea oso fuertea, sano fuertea, ba, bueno, buelta emotea erabaki gendun. Baina oso indartzu gagoz eta laster baten ba, saiatuko dugu ba, beste saiakera bat egitea, ez? Orain data jarri dugun data printzipioz tontorrerako berriz ere 13an izango da. Eta ea sabertea daukagun. Ay, tontorra, se pena, se agertu.